Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera. Gaurkoan platoan gurekin izango ditugu alde batetik Nafarroa Trenaren Alde plataformatik Asier Oleaga eta bestalde Ikamako kidea den Aimar Josue Rosano. Baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko martxoaren 28a da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1854 urtean, Elisabet Bigarrena Espainiakoak errege dekretu bat egin zuen Guardia Zibila sortuz. Egun berean, baina 1933 urtean, Alemanian, legebiltzarrak diktadoraren ahalmenak eman zizkion Adolf Hitlerri. Urte batzuk beranduago, 1939an, Espainiako Gerra Zibilean, Francisco Franco generalaren indarrek Madril hartu zuten. 4 egun beranduago Gerra Zibila bukatuko zen. Eta bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 1941 urtean, Virginia Woolf Britaniar idazlea hil zen. Ikus ditzagun orain gaurko albisteetako lerroburuak. Benito Meniko langileak lan baldintza duinen aldeko borrokan, 100 personak manifestazio egin dute Elizondon enpresaren gelditasuna salatzeko. Ikasle abertzaleak deituak 100 lagunek hezkuntza sistema sozialista aldarrikatu dute Iruñeko karriketan zehar. Nafarroko 03 plataformak deituta aurre eskolen duintasunaren aldeko manifestazio egin zen larunbatean Iruñan. Hainbat eragilek elkartaratze egin zuten larunbatean Sarasate pasealekuan salatzeko Kaparrosoko Valle de Odieta enpresak 15 kolektibo eta persona dizkidetze ekintza batera deitu dituela. 2022ko abenduan akordio lortu zuten sindikatuek esku hartze sozialeko lehenengo lan hitzarmena ezartzeko. OEIS patronalak hitzarmena inpugnatu du, hori dela eta manifestazio egin zuten larunbatean. Herriberara ura eramateko Nafarroko ubidearen obra 2023ko amaieran lizitatuko dira. EH Bilduk abiadura handiko trenaren pesisaren desagertzea eskatzen du, baita birgaitzerako diru laguntza plan bat etxabakoitzerako eta aurreikusten diren eraispenak bertan bera uztea ere. Nafarroko lehendakariak Trakasaren 40. urteurrenean enpresa publikoek Nafarroko garapen ekonomikoaren eragile gisa duten papera azpimarratu du. Nafarroko gobernuak omenaldi egin die ingurumen zaintzako emakumea aintzindariei lehen langilea zerbitzuan sartu zeneko 30. urteurrenean. Gazteriaren 3. foru planeko 2022ko baterako aurreikusitako ekintzen 188 egin dira eta 55,3 milioi euro bideratu dira horretara. Gobernuak 5 milioi euro inbertitu ditu Emantzipa programan 2019tik 5.200 onuradun izan ditu. Piraguismo eskolak apirilaren 1 irekiko du ikaslentzako jardueren denboraldia. Civibox kontestable taldeak musink ziklo hartuko du aste honetan, Nafarroko goi mailako musika konserbatorioekin elkarlanean 3 gaualdi egiteko proposamena. Eta orain pasa gaitezen gaurko egunkarien azalak aztertzera. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Lerroburu nagusienak dioenez, Kiev Errusiako erasoaldi handirako prestatzen ari da negoziazioak berriro hasi diren arren. Ondoan egunkariak azpimarratu du minamuga Zangotzan abiarazteko obra baimenaren zain dagoela. Eta honen azpian 3 enpresako garraiolariek lan uzteari eta mobilizazioi eutsi dietela jakinarazi du Diario de Noticiasek. Beherago egunkariak Grisez azpimarratu du Nafarroako landetxeak eta noaindik aste santuan aireatzen diren hegaldiak bete-betean daudela. Argazki batek lagunduta hurrengo lerroburuak horrela dio: pasioa tasoaren osasunaren lehen genuine txapelketaren arrakasta 7 talderekin. Bestalde egunkariak azpimarratu du emakumezkoen osasunaren filialak maila zigotzea lortu duela. Horretaz gain Baldo Gorritxoiak Llenos de Gracia filma inspiratu duela nabarmendu du. Eta bukatzeko azkeneko lerroburuak horrela dio: Iker Vicente erronka garrantzitsuenaren aurrean Mikel Larrañagarekin.
Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkariaren lerroburu nagusienak dioenez, gerrak are gehiago presionatu ditu kostuak Nafarroako eraikuntza sektorean. Ondoan horrela dio hurrengo lerroburuak. PSOE eta Podemos krisiari aurre egiteko plana muturreko mugan ari dira negoziatzen. Honen azpian argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Balio golea da taxoaren. Eta goiko aldera itzulita, Grisez azpimarratutako lerroburuetatik lehenengoa, David Jarnoz sukaldari buruaren aipua da eta horrela dio. Michelin izarrak oztopo bat izan daitezke. Bigarrenak ordea horrela dio. Belosoren ezurrak Antoniorenak ziren. Eta hirugarrena bukatzeko Jokin Altuna pilotariaren aipua da eta horrela dio. Ez nago obsesionatzen hirukoroak irabazteak. Gararekin jarraituko dugu orain, Nazalaren lerroburu nagusiena, Fernando Barrena EH Bilduko eurodiputatuaren aipua da eta horrela dio. Ukrainak Europar Batasunaren kontraesan guztiak mahai gainean jarri ditu. Ondoan argazki handi batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Enara Gaminde nagusitu da masterrean 14 urterekin. Bestalde egunkariak jakinarazi du garraiolarien protesta ez dela eteten eta 3 tradinsak bezala jarraitzen duela. Horretaz gain Garak Mark Almodóvar eta Ricard González dokumentalisten aipua nabarmendu du eta horrela dio. Haserre bizian aurkitu ditugun diaieren lagunak. Eta bukatzeko lerroburu gisa galdera bat idatzi du egunkariak eta horrela dio. 2 planta fotovoltaiko gehiago Araba erdialdean? Eta Euskal Herria Irratia bukatzeko lerroburu nagusienak dioenez ostegunean hartuko du bere gain Nafarroak bizitzeko gutxieneko diru-sarreren kudeaketa ekonomikoa. Bestalde EH Bilduk hezkuntza itun bat osatzeko batzordea eratu nahi duela parlamentuan jakinarazi du Euskal Herria Irratiak, eta bukatzeko azkeneko lerroburua Agurne Gaubekaren aipua da eta horrela dio. Hizkuntza urraketak gainditzeko neurri eraginkorrak hartu ordez irizpide berdinekin jarraitzen da. Movistarren pertsonen bizitza hobetu nahi dute izan ere orain gigabaterainoko zuntza, datu infinituak eta Movistar Plus futbolarekin izateaz gain, smartphone bat eta Netflix 3 hilabetez izan ditzazkezu opari gisa. Hori guztia 125% deskontuarekin, 4 hilabetez funzion selekzion berrira pasatzen bazara. Pasa zaitez Movistarrera eta ikusi zuk zeuk zergatik den bizitza apur bat hobea. Ikus dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur giro egonkor eta epelarekin hasiko dugu astea. Hasieran zeroa hodei gutxirekin egongo da, baina orduak igaro ahala erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak iristen joango dira lehen bizi hegoaldera eta ondoren kostaldera. Hego-ekialdeko haizea zakartu egingo da eta bolada gogorrekin joko du, batez ere eguerdi inguruan. Temperaturan aldaketa handirik gabe jarraituko dugu, eta Kantauri isurialdean 20 gradu zentigraduak gaindituko dira. Asteartean aldaketak espero ditugu, giro eguzkitsua izatetik giro ilunagoa eta bustiagoa izatera pasako gara. Eguna asterako zeroan nahiko estalita agertuko da eta arratsaletik aurrera euria ere egin dezake, oro har euri txikia. Goizean ere ez da baztertzen euria egitea, baina euria egiteko probabilitatea txikia da. Hego haizea albo batera utziko dugu eta horren ordez iparraldeko haizea sartuko da. Era horretan temperaturak behera egingo du Kantauri isurialdean nabarmen eta beroenak 20 gradu zentigradu azpitik geratuko dira. Gaurkoan Nafarroa Trenaren alde plataformatik Asier Oleaga etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo, zer moduz? Ondo. Ongi? Bai, ondo gaude.
Bueno, Asier, konta eguzu pixka bat, testuinguruan jartzeko lehenik eta behin, zer da Nafarroa trenaren alde plataforma? Bueno, Nafarroaren trenaren aldeko plataforma sortu zen orain dela iazko udaberrian, gutxi gorabehera, eta pertsona ezberdin batzuk ginen eta bildu ginen ikusten genuelako beharrezkoa zela egun HT-rendako proposatuta dagoen korridore esklusibo horri alternatiba bat ematea, ez? Eta horren inguruan bildu ginen eta hasi ginen bilerak egiten eta ekimenak aurrera eroaten eta gaur arte. Oso ongi. Eta alternatiba, bai, HT-ri alternatiba bezala ez planteatzen duzu ez, eta ze alternatibak dira horiek? Bueno, gu hain buru belarri gaude martxoaren 22an hasi genuen crowdfunding kanpainarekin, eta kanpaina horren funtsa da, alegia esaten genuen alen, Arestion esaten genuena zela, egun proiektatua dagoen HT-rendako korridore esklusibo horri azterlan alternatibo bat ematea, ez? Serio eta erreala. Ez da HT-aren abiadura handiko trenaren kontra saltzen garenik, baizik eta korridore esklusibo horren kontra, ez? Azterlan alternatibo horren proiektua, alternatibo horren proposamena datzan, egun ditugun infrastrukturak eta azpiegituren hobekuntza eta modernizazioan. Uste dugulako horrekin posible izango liratekeela dugun korridorren hobekuntza horrekin edozein motatako trena pasatzea. Bai merkantzia askoa, bai motz, ertain, distantzia luzekoak, prestakuntza handikoak eta goi abiadurako trenak ere bai. Eta, bai. Eta crowdfundinga, alegia, kanpaina crowdfundinga da azterlan ikerketa hori finantzatzeko, ez? Martxan jarri dugun crowdfunding hura. Eta nola sortzen zaizue crowdfundingaren ideia hau eta zergatik? Bueno, hau ideia alternatiba proposatzea ez da bakarrik gurea izan. Esan behar da, iazko maiatzaren 14an Adif eta Renfeko zenbait sindikatu guztiek, ordezkatzen duten sindikatu guztiek, badela UGT, Comisiones Obreras, CNT, Sindicato Ferroviario, Sindicato de Circulación Ferroviaria eta SEMAF, makinistenak, horiek denak hitzarmen bat sinatu zutela, hau sebera, aldarrikatuz, zelan dugun infrastruktura, dugun korridorearen hobekuntzekin posible zela mota guztietako trenak garraiotzea. Nafarroaren kasuan, seguramente ere bai, korridoren bikoizketa, doble bia egiteana. Eta orduan, gu hortik, hitzarmen horretatik eta zenbait burutazioen ondorioz, erabaki genuen Gasteizko ingeniero talde batekin kontaktuan jartzea, kriston eskarmentua dutenak, eta eurek dabiz oain hortan, azterlan proiektu hau egiten, eta hori finantzatzeko ikusten genuen oso bideragarria litzakeela agendartera bidaltzea eta crowdfunding baten bidez finantzatzea. Eta finantzatuko den ikerketa hau nolakoa izango da? Hori, lehen Arestian esan dudana, helburua funtsa oinarria da dugun infrastruktura mantentzea. Baina, gero, puntu ezberdina daude horrez,
azkenean ikerketa horretan izango da zehatzagoa egun dauden gune korapilatsuak ekiditea, egune batean igual lurperatzea behar izatea, saihesbideak, baina oinarrian hortan datza. Guk oraindik ezin dugu asko hitz egin proiektuaren inguruan, ez daukagulako, espero dugu hurrengo asteetan aurre proiektu bat izatea gurekin, eta horrekin, aurre proiektu horrekin, gure asmoa da jendarteratzea eta hobetzea. Alegia, trena pasako dan herrietatik, herri horietara jotzea, eta hor jendeakin berba egitea, hitz egitea, eta aurre proiektu hori presentatzea, eta esatea izu, zer ikusten duzu hemen, gauzak hobetu daitezke, beste gauza gehigarri jarri aldugu hemen, eta horrekin konpletatzen joan, eta hori egingo dugu, hori hurrengo asteetan, ezta? Pixkat horren arira, aipatuz hori egingo duzuela hurrengo asteetan, proiektu honi ze epe mota jarri dizkiozue? Bai, ez dut esan, crowdfunding kanpaina martxoan 22an hasi ginela, 2 hilabeteko epe izango du, alegia maiatzan 22 arte. Aurre proiektua esan bezala, espero dugu hurrengo asteetan izatea, ezin dute gehiegi zehaztu, eta ja bukatua, hori jendearen ekarpen horiekin hobetu eta gero, espero dugu, ez dakit esaten, baina udara hortik, data horietan, ez? Eta epe horietan mugitzen gara. Eta orain arte, aipatu duzu crowdfundinga martxoaren 22an hasi zela, ez da, orduan orain arte, zer harrera mota izan duzu edo nola doa? Bueno, a ber, hasi berri gara, oraindik ez gara hasta apirilean sartu, ez? Bai, atzo biratu nebanaren arabera, ja, 10% baino pizkat gehiago jaso izan dugu, 1.200 piko euro. Eta, batez ere, orain arte mugitu gara sare sozialetatik, crowdfunding horren barri eman dugu sare sozialen bidez, ahoz-ahozkoa, eta egungo egunetan espero dugu propaganda kanpaina bat apurbet gehiago bultzatzea, eta seguramente oktabilen bidez, eta esaten genuen lehen, herrietara jotzea, apurbete azaltzera zertan datzan, crowdfunding hau eta galderei erantzuten, eta hortan gabiz. Gero, ez dut esan, ez dut berri esan, non da crowdfunding hau diruz laguntzeko nahi duen orok, jo dezakela kukumiku, hobe da Googleen jartzea kukumiku, eta gero trenaren aldeko alternatiba. Hor, sakatu ezkero, bideratuko zaitu zuzenean crowdfunding honetara, eta hor ere badago esteka bat, web horrira batera bialtzen zaituna, eta hor, bagoaz hornitzen informazio ezberdinikaz, proiektu honen garapena, ezta? Aipatu diguztu orain arte nola doan, ez, crowdfundinga, baina ez duzu aipatu, zer lortu nahi duzuen ez edo zenbat diru eta zer espero duzuen lortzea ere bai. Bai, gure jomuga 12.000 euro dira, hori da gure langa, ez? Eta hori izango da finantziazioaren behar dugun dirua. Gero, badugu aurrikusia bestelako ekimenako bideak ez bagina helduko beste modu batean diru gehiago ateratzeko. Dakizar gehiago galdetu jason? Zer espero duzuen, zenbat diru lortu nahi duzuenez, baina orokorrean zer espero duzuen lortza hemendik? Hori, diru hori lortzeaz gain, gure asmoa eta oso importantea da guretzako olako jendarteratze bat egotea, jendea ahalik eta gehien involukratzea, kontziente izatea, eta proiektu honen
parte egitea zenbatetan hitzagoa izateko, ez? Hori da gure helburua. Alde batetik, bai, ingeniero talde serio batek egindako alternatiba bat presentatzea, nolabait argumentu solido baten arrazoia emonez, ez? Eta beste alde batetik, jendeare bai, ikustea, ulertaraztea alternatiba badagoela, ez? Eta oraindik, obrak oraindik bai hasi dire, baina oso hastapenetan daude eta buelta eman dakioke asuntoari, ez? Eta gero, ikerketa, ez dakit aurre ikusi ezakezun hau ez, egin barizon galdea, baina gero ikerketa bukatzen denean eta zuek zer emaitza mota espero duzue edo ze jarraipen, proiektuaren ze jarraipen? A ber, guk pausoz pauso goaz, horren gaude honekin, baina, egia da, lortzen dugunean, proiektua bukatua dugunean eta hausnarketa guztiak eginda ditugunean, gure asmoa izango da komunikabidetara joatea, ahalik eta gehien saltzea, gure alternatiba, eta erabakiak hartzen duten horiei zuzentzea esanez, behitu, ez dela zertan hainbeste diru gastatu behar, gaur egun bizi dugun larrialdi ekonomiko honetan bereziki, egiteko ahalbideratzeko goi abiadurako trenak ere izateko, ez? Egu hori, esaten genuena, ez da HT-en kontra gaudela, ez, gure alternatiba, guk proposatzen duguna da, ez dela zertan diseinatu behar beste korridore bat, non hainbeste sarraski ingo lituzken ingurumenean, kostako litzakeen ekonomia aldetik ez, dirutza hori, eta ere bai, lehenago etorriko liratekeela, porque azkenean lehenago etorriko lirakeela proiektua izan ere infrastruktura egon badago, ez? Orduan, gure asmo da hori, proiektu alternatiba hori erreala proiektatzea, planteatzea, eta ia lortzen dugun, erabaki hartzen duten horiei ideia aldaraztea, ez? Hasier eta zergatik trena garraiobide gisa, zergatik trenaren aldeko apostu hau, ez? Bai, guretzako trena da garraio sozialena, garraio sostengarriena ere bai, eta uste dugu ere bai, herria, Nafarroa, kasu honetan, bertebratu aldezakeen garraio onena dela, ez? Ze hortan ere badago gure rebindikazioa, ez? Guk ez dugu sinisten tren baten non bakarrik herri handi o kapitalak lotzen duen hortan, ez? Guk tren soziala bat esaten dugunean ari gara ere, bai baiara eta bai herri txikiak lotzen duen garraio batean, ez? Orduan uste dugu trena dela egun dagoen trenik sostengarriena eta sozialenak zentzu hortan bai, ez? Elkarrizketa bukatzen joan behar gara, Hasier, orduan, zeo zer gehitu nahi baldin baduzu berriro ere zure txanda. Bai, errepikatzea, ez? Crowdfunding honetan parte nahi duten edon hori, esatea helbidea, Googleen jarri ezkero kukumiku, trenaren aldeko alternatiba, hori idatzi ezkero, biratuko zaituztela zuzenean hori gure crowdfundingera, eta hor posible da laguntzea, eta oso ondo etorri izango da, euro bat, 2 euro, 4 euro, 100 euro, edo zer izango da ondo etorria, ez? Oso ongi.
Bueno, honekin bukatutzat emate dut elkarrizketa, Asier. Bale, Eskerrik asko etorretzagatik eta kontatu guztiengatik ere bai. bale, eskerrik asko zeuei. Bai, gero Agur. arte. Ikus ditzagun gaurko Iruñerriko udaletako albisteak. Adineko emakumeak ahalduntzeko proiektua jarri du martxan Arangurengo udalak. Programa honen helburu nagusiena adinekoen kolektiboan eragitea da, emakumeen artean ahalduntzea sustatuz eta adineko gizonen artean berdintasunezko maskulinitatea landuz. Adintalde horrekin harreman zuzenean lan egiten duten pertsonei ere ematen diete prestakuntza. Aipatutako ahalduntza helburua lortzeko 3 jarduera garatzen dira 3 eremutan. Prestakuntza, adinekoekin lan egiten duten pertsonentzako prestakuntza profesionala eta pertsonala, berdintasunezko maskulinitateei buruzko tailerrak ere egiten dira, divulgatzailea sentsibilizazioa parte hartzaileen testigantzekin sormenezko produktu bat egitea, haien bizipen pertsonala kontatuz, sortzailea sorkuntza artistiko batekin amaituko da proiektua. Proiektua 60 urte gorako emakumeentzat dago zuzendua, apirilaren 12an emango zaiona hasiera jubilatuen elkartea izen ematea apirilaren 5ean bukatuko da. Iruñeak ibilgailu elektrikoak kargatzeko 56 plaza ditu, hiri osoan zehar banatuta eta betigune estrategikoetan jarrita errazago erabili ahal izateko. Datu horren arabera, Nafarroako hiriburua da kargatzeko puntu gehien dituen Espainiako 5. hiria eta askoz ere populazio handiagoa duten hiriek soilik handitzen dute, hala nola Madrilek, Bartzelonak, Bilbok edo Valentziak. Gainera erabilera esponentzialki handitzen ari da azken hilabeteetan eta horren erakusgarri da, azken urte erdian aurreko aldian, baino 250 karga gehiago erregistratu direla. Bestalde, Enrique Maia alkateak karrera egin die udaletxean higiezinen jabetzako agenteen Espainiako elkargo ofizialen kontseilu nagusiko ordezkari batzuei, Gerardo Elo presidentea buruz dutela eta Miguel Elizari lehendakari autonomoa buru duen Nafarroako ordezkaritzari. Topaketan erakundeak herritarrei ematen dizkien zerbitzuak hobetzeko moduei buruz hitz egin da eta horri heltzeko bi erakundeen arteko lankidetza bideak esartzeko aukera jarri da mahai gainean. Bukatzeko Iruñeko ikastetxetako ikasleek piraguismoan hasteko aukera dute Kaiak Rio Arga Bibo programari esker. Kaparrosoko errota piraguismo eskolak ematen duen jarduera da Iruñeko udalaren laguntzarekin. Jarduera apirilaren 1ean hasiko da eta ikasturte honetan ekainaren 18 arte egongo da eskuragarri. Hala ere iraileko eta urriko hitzorduak ere hitzartu ahal izango dira. Gaurkoan Ikamako kidea den Aimar Josu Errosano etorri da Saloako platora gurekin hitz egitera. Kaixo, Aimar. Kaixo. Zer moduz, ongi? Bai, ongi. Bueno, konta eguzu pixka bat, Ikamak biharko martxoaren 29 mobilizaziorako deialdiak duzu, ez da, orduan, zergatik, zer salatzen duzu? Bueno, esan duzun bezala, bihar egingo dugu mobilizazioa Euskal Herriko hiriburu guztietan, eta pixka bat deitzen dugu mobilizazioa hau dinamika baten baitan, inflexio puntu bat bezala, salatzeko oraingo hilabeteetan eta egoera pandemiko honetan sufritzen ari garen hezkuntzaren dekadentzia eta pixka bat aldarrikatzen eta esanez gaurko hezkuntza sistemak estanda egin duela eta hori ikusi dugu argi eta garbi nola pandemiarekin areagotu diren krisiak, krisi anizkoitzak
adieraziz edo bai, mahai gaineratuz, eta jarri nahi dugu pixka bat hori lurrean, eta kaleetan eta aldarrikatu hori gure loa esaten duen bezala, behar direla hezkuntzan aldaketak. Orduan, zuk aipatu bezala, Aimar, krisi egoera honek hezkuntzari eragin dio, zer zentzutan ez dakite egoera konkretuak aipatu aldituzun, edo ze egoeratan aurkitzen dira oraintxe zuen ustez Euskal Herriko ikasleak? Bai, ulertzen dugu hezkuntza gure gizartean eta errealitatearen parte bat dela, eta ez modu isolatuan. Orduan, eztanda egin duen krisi egoera honetan, ikusi dugu nola ikastetxeetan prekarizazioa areagotu den, ikasteko baliabideak garestitu diren, ez bakarrik ikasteko, ere ez, orain ikusten ari garen gasolioarekin eta baliabideen eta bizitzeko beharrekin dena garestitzen ari dela, eta hori eragin zuzena dauka hezkuntzan. Adibidez, geroz eta garestiagoa da ikastea leku batzuetan, kentzen ari dira hainbat ikastetxeetan ikusi dugunez EAJn eta horrela, nola kendu duten aukera bat ikastetxe batean, ratioak handiagoak dira eta ez dute inbertsiorik egiten hezkuntzan, eta pixka bat horretatik bai doa. Zuen aldarrikapenetan irakurri dudanez, ere bai aipatzen duzue, ez bakarrik presioen igoerarena, horren esan duzuna, baizik eta ere bai, ikasleen egoera, osasun mentalari dagokion egoera, aipatu zu ere bai euskararen kontua, pixka bat, orduan zer gertatzen ari da alor horietan? Bai, krisi ekonomikoa krisi anizkoitzeko bat da, baina beste batzuk daude, esan duzun bezala, krisi soziala, ikusten ari garaela nola Euskal Herrian eta Estatu Espainiarrean eta ari dela ematen ultraeskuindarraren gorakada bat, eta hori gizartean nabaria da. Baita krisi psikosoziala, aipatu duzun bezala, azken finean, horren harira ikusi dugu hezkuntzan eta gizartean arazoa daukagula horrekin, eta ez direla jartzen baliabide publikorik ikasleon egoera mentala sendatzeko eta zaintzeko. Eta orduan, honen aurrean, zuek zer aldarrikatzen duzuen, argi utzi duzu ez egoera salatzen duzuen, baina zer eskatuko duzue biharko egunean zeintzuk dira zuen aldarrikapenak? Eskatuko dugu jartzea ikasleon bizitzak eta interesak erdigunean, ulertzen dugulako hezkuntza sistema dagoela kapitalaren eta merkatu logika baten baitan, eta orduan eskatuko dugu ikasleon beharrak asetzea hezkuntza sisteman gure bizitzak erdigunean jarriz. Baita eskatuko dugu ikastetxeetan kontrol soziala bukatzea, hainbat ikastetxeetan jarri izan dutela kamarak eta horrela, eta kontrol polizial zein kamera horiekin amaitzea. Eta adibidez, egoera hau lortzeko, hezkuntzatik zer pauso motan behar dituzte edo ze aldaketa motakin behar dituzte? Ulertzen dugu ikasleak ikasle bezala izan behar garela eta gazte bezala izan behar garela pertsona kritikoak eta aktiboa gure gizartean. Gure hezkuntza sistemak ez du hori nahi gaitu erabili beste interes batzuetarako, erreproduzitzeko gaur egun bizi ditugun sistemak erreproduzitzeko, baina
uste dugu aldaketa eman behar dela, ez bakarrik ikasleen partetik, baizik eta hezkuntza komunitatearen aldetik, egiten harremanak beste eragile batzuekin, baina jarriz garrantzia ikasleetan. Ikaslea garelako gaztea garen enean eta ikasleak garen enean aldaketarako green hori daukaguna. Eta adibidez, Aimar biharko egunetik zer espero duzue? Zema partaidetza edo pixka bat zein da zuek hor ikusten duzuena biharko? Espero dugu Euskal Herriko hiriburuetan 100 ikasle biltzea. Ikasle horiek argi izan da zertarako nahi dugun erabili horrelako mobilizazio bat. Ez baikara mobilizatzeagatik mobilizatzen gara zerbait eskatzeko eta kasu honetan aldatzeko. Orduan espero dugu 100 ikasle biltzea gure kasuan Iruñan, kritikotasunez eta aktibotasunez. Zuentzako zenbateko garrantzia dauka mobilizatzeak eta kalera ateratze horrek? Ulertuta esan dudan bezala ikasleria sujetu aktibo bat bezala, ulertzen dugu ezinbestekoa dela horrelako mobilizazioak egitea. Ez bakarrik mobilizazioak direlako inflexio puntu bat erakusteko ze nolako gaitasuna dugun aldarrikatzeko gauzak, eskatzeko, baina ez bakarrik hori, baizik eta dinamika baten parte ulertzen dugu mobilizazio hau, zeinetan egin ditugun ekimenak eta dinamika propioak ikastetxeetan ulertzen dugulako ezinbestekoa hezkuntza sistema aldatzea bere osotasunean, baina baita ikastetxeetan eta lokaletan bizi baldintzak eta ikasteko baldintzak hobetze aldera gauzak egitea. Izan adibidez hemen Iruñan egin dela ikastetxe batzuetan osasun mentalaren inguruko lanketak, espazio seguruak zaintza eta osasun mentala lantzeko eta horrelakoak. Bihar orduan mobilizazioa, baina gero hemendik aurrera zer jarraipen mota eman nahi diozue egoera honi edo kontu honi? Galdera ona. Ulertzen dugu ikasleok jarraitu behar dugula aldaketan eta mobilizazioetan, ez bakarrik mobilizazioetan, ikastetxeetan antolatzen eta gure espazioetan eragiten. Mobilizazio honek izango duelako erantzukizuna, baina jarraitu behar dugula gure borrokan, gizarte justuago baten eraikuntzan, eta ikasleon eta gizartearen bizi baldintza eta ikasle baldintzak hobetzen. Eta zure ustez, zer gertatuko da hemendik aurrera? Uste duzu itxaropentsu zaudete egoerarekin, uste duzu gauzak lortzeko eta egoera aldatzeko aukera dagoela? Bai, noski. Gure sistemak eta gaur egungo estruktura sozial, politiko, ekonomiko eta guzti hori esaten digu ez dagoela irten biderik, ez dagoela beste aukerarik eta gaur egun bizi dugun eta hegemonikoa den pentsamendu hori esaten dugu ez dagoela beste gizarte perfektu bat edo hau dela gizartea lortu duen perfekzioa. Baina guk uste dugu gizarte honetan gatazka ugari daudela eta oso urrun gaudela justizia bat lortzetik eta jarraitu behar dugula kaleetan gauzak aldatzeko. Eta egoera horrela jarraitzen badu, ikamak talde bezala, ez? Zer nola, ez dakite hau aurre ikusi duzenez,
zaila denera entzutea galdera hau, baina egoerak horrela jarraitzen badu, zer planteatzen da hurrengo ez dakit hilabetetarako eta etorkizun hurbilerako, ez? Hori guzi beharko dugu, badugu landuta, baina hori joan beharko gara lantzen hurrengo urterako edo gure ikasle antolatutak landu beharko dugu zer nolako aldaketak eta aurrera pausuak nahi ditugun eman borroka horretan jarraitzeko eta gure guk aldarrikatzen dugun Euskal Hezkuntza Sistema burujabe eta herritar horren biderantz zer egin. Elkarrizketa bukatzen joan behar gara, orduan azkeneko galdera edo galdera. Ez, baino zeozer gehiago gehitu nahi baldin baduzu, Aimar, orain da berriro ez itxan da. Gehitu? Gehitu, bai. Ez dakit elkarrizketa gero hiltzeko, edo amaiera bat emateko. Bai, esatea ikasle orori, bihar daukagula konpromiso bat Euskal Herriko hiriburuetan gauzak aldatzeko. Gaur egungo egoera jasangaitza dela eta jarraitu behar dugula borrokan gure bizi baldintzak eta egoera hobetzeko. Honekin orduan bukatutzat emate dute elkarrizketa, Aimar. Eskerrik asko etortzagatik eta zure denbora eskaintzagatik ez guzti hau kontatzeko. Zuei. Gara arte. Esker. Eta hau izan da guztiak gaurkoz eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.